Hirugarrengo denbora hori. Hoi, beti rugbyn leku guztitan itea, ezta? Ni zautzen baka lagunen bat jolasten errutbian, eta be izateko hirugarrengo denbora hori... Beti bai, hori da kontratuan dago jarrita, ezta? Hori barik ez da partidurik, ez. Gauza ona da hori, Bai. Gauza ona da. Eta gero ere bai, esan ditena hasira, no? Zuk moldatu behar dezu, amaiketakoa bestiak etortze janeako, ezta? Bai. Eta horroten da, gaur hauen aguaz, gaur earki jango dugu. Gaur aguaz. Kaka erra jaiman berdi gaur, Beti gabiz prometan, en plan, a ber gaur zer dauen, edo dakigunan zer dauen gure herrien, da como, joder. Gaur dago hirugarren denbora. Ona. Eta, hirugarren denboraotan janari aldetikan. Ze prestatzeu jendiak? Ze topatzen dezu? Ze amaiketako iten dia? Hola, potentiak edo pikoteo bat izaten da? Danerik egoten da. Bai, asko makarroiak, tortillak... Zikus danek ikusi egu. Pizzak, baskaldu iten dezu. Baske partido bada igurdien, merienda, bada arrastien, Ia, faldu, oza, eskenien... Segune ordue. Bai. Zein da, top, noa jute zatenia esatezu, joder, han bai jango deula earki. A ber, ez da... Zornotzan. Bai, ez da arrotasun emongo da, baina... Hirugarren denborarik onena zornotzan deko. Vale, eta ze topatuko dugu zornotzako hirugarrengo denbora hortan? Danetarik. Aldugu ze gimnatxuek, makarroiek, patatak, solomoa, piperrakaz... Dana. Danetarik. Eta zenek moldatzen du hori? Entrena horiak ez du egiten? Zuen arte moldatzen zate? Horren txandak egiten dezue o nola moldatzen zate hori danak kudeatzeko? Bueno, taldeak eta deko guzinde iguale batzuk organizetako hirugarren denbora, beste batzuk iguale partiduko gauzek eta organizetako. Eta egia gure entrenatzailea bai dago. Zugaldatzen dugu, egiteko gu taberna bat laguntze eskula asko. Saltza taberna. Saltza taberna Zornotzan. Bere lokalean iten dugu... Eta berak gehien, janari gehiena berak iten dugu. Bai.